Atxaldeon, ontxe 6.0, iraileko plenoai hasiera emango jo, bai. Ohikoa da moduan, lehenengo azkeneko plenoko akta uztailean 29 egin genuen osoko bilkurako akta, ez da aktaren inguruan zerbait esateko badagon. Ados? Bale, hau eta ez, onartuko dugu orduan. Bigarrena ere, hilabeteroko puntua izatea, hilabete honetan azkeneko plenotik honea mandian dekretuen berrematea, kasu honetan gehiago badia, abuztuan zehar plenorik izan ez genulako, 1860 dekretutik, 1280 dekretu zenbakirako zerrenda, zaita hauen inguruan zerbait esateko edo badagon. Bale, aurrera. Bale, hirugarren puntura egingo dugu paso, Hernaniko udala eta Ekotraderen arteko lankidetza hitzarmenaren proposamena ekartzen dugu. Luze eta zabal hitz egin dugu hitzarmen proposamen honen inguruan. Hitzarmen proposamen hau Ekoland proiektua burutzeko da. Ekoland proiektua lur kutsatu ez toxiko eta ez arriskutsua kudeatzeko planta bat izango da. Bioerremediazio bidez kudeatzeko planta bat. Planta honek lur hauek garbitzean lur horiek berriz ere erabiltzeko aukera emango du. Eta horrekin batera, Hernanin auzo konposta kudeatzeko, Hernaniko auzo konposta kudeatzeko gune bat ere ahalbidetuko du. Bai batzorde politikoetan, bizilagunekin, hainbatetan hainbat bilera iriki edo ordezkariekin eta egin ditugunetan azaldu ditugu hitzarmen honen helburuak zein dian, hitzarmen honen ezaugarriak zein dian, ze helburukin egiten dugun. Esan bezala hilabete luzetako lanketa izan da, honen inguruan, zerbait zehatzagoa eduki genunean aurkeztu zitzaizuen eta dokumentuak eta pasa zitzaizkizuen. Hemen aipatu, lankidetza hitzarmen honen bidez esan bezala Ekoland egitasmoa martxan jarri nahi dela Jauregiko kanpo zabal eremuan, eta horre egitearekin lortu degula hitzarmen bat, lankidetza hitzarmen bat egitea Ekotrade enpresarekin. Esan bezala hilabete luzetan lanian nahitu gehan egitasmo edo hitzarmen edo testu bat izan da, eta udalan partetik nolabait ere hiru printzipio edo jarraitu ditugunak momentu oro, hitzarmen honen bitartez. Onura publiko bat bilatzia, bestetik auzoan eta ingurunean suertadez ditzaken inzidentziak gutxitzea, eta bestetik, esan bezala, konpostare eta hondakin kudeaketan eta pauso garrantzitsu bat eman ahal izatea herri mailan. Guretzat, zergatik da proposamen hau edo egitasmo hau interesantia. Lur kutsatuak badialako herri hontan ditugun arazo bat, eta horri arduraz heldu behar diegu. Gure herria hasi da garai batian aktibidade industriala egondan lurretan, gure askoren etxeak lur hoien gainean egin dira, eta gure herriak hazitzen jarraituko aurretik aktibidade industriala egondan lurretan. Hortaz, herri bezala eta udal bezala badakau ardura bat lur hoiekiko. Orain arte lur hoiekiko ez da mota honetako kudeatzeko aukerarik izan. Zabortegitara, bertedotara eman da, eta horrez dugu ardurarik erakutsi. Bada arduraz jokatzeko garaia, bada gure herrian sortu ditugun lur hauek modu ekonomia zirkularrean oinarritutako modu batian erantzuna ematekoa, gaur-gaurkoz orain arte inguruan existitzen ez dana, eta ekimen honekin posible izango dana. Esan bezala, lur hauek berziklatu egingo dialako, lur hauek ez dialako ez toksiko, ez arriskutsuak, eta una barmaindu nahi dut, eta lur hauek garbitzeko metodoa ekologikoa dalako, airera ez dulako inongo isurpenik egiten. Eta esan bezala, irizpide horien barruan ere, lankidetza hitzarmena landu dugun irizpide horien barruan ere, Jaurlaritzak jarriko ditun segurtasun eta jarraipen irizpidez gain udalak ere gehitu ditu. Hortaz, esan bezala, hitzarmen honetan hilabete luzetako lanketa bat, ekarpen eta kezka desberdinak jasotzen aritu gea, saiatu gea behintzat horretan,
Gaur ez da aktibidadea martxan jartza erabakitzen, ez da gutxiago ere, hau ere foro desberdinetan aipatu izan dizuegu, gaur abia puntu bada, 0 puntu batean egitasmo hau egin ahal izateko, baina evidentemente egitasmo honek Jaurlaritzaren eta dagokion erakundearen baimenak, ingurumen inpaktu txostenak eta horiek guztiak beharko ditu. Esan bezala, gaur abia puntu bat da, konpromiso bat hartuko ditu bai udalak eta bai enpresak, egitasmo hau onuragarria dalako martxan jarri ahal izateko, baina aurretik prozesu luze bat dago. Esan lanketa guztiontan aditu juridiko eta teknikoekin aritu gala lanien eta jarraituko degula lanien, gaian adituak dian teknikoekin aritu gala lanien eta horretan jarraituko degula. Gure ustez, esaten une, erronka bat daukagu, guk sortutako lurrak dira, eta guk sortutako lurroiek guk eman behar dugu erantzun. Lanpostuak sortzen aia batetik, eta etorkizunerako industria baten lanpostuak sortzen aia. Trantsizio ekologikoan eragingo duen industria bat sortzen aia, eta lanpostuak ere zentzu hortan lanian aritzeko. Bestetik, obligazio bat ere erakunde publikoak badaukagu, obra publikoak martxan jartzen ditugunean, erabiliko dan materialaren gutxienez 40% birziklatua izan behar du. Material birziklatua egon alizateko, material birziklatua ahalbidetuko luten egitasmoek eta plantak egon behar dute. Eta nolabait etorkizunari erantzuteko pausoak ematen aigala kontsideratzen dugu, horregatik hainbatetan aipatu dugun bezala, estrategikoa dela irutzen zaigu hitzarmen hau eta baita etorkizunean etorriko dan planta ere. Azalpen hau egingo duna da ronda iriki, alderdi edo talde politiko bakoitzak iritzia emateko pentsatzen denak esateko izango dezuela, txikinetik handiaren hasiko gara Elkarrekin Podemos. Kaixo, arratsaldeon. Lehenik eta behin eskerrik asko etortzeagatik, hau denon etxea da eta posten gaitu hemen ikusteaz. Vivimos en un pueblo encerrado entre carreteras y autopistas con el nivel de contaminación que esto supone. Ruido, partículas contaminantes, impacto visual. Hemos permitido que se instalen polígonos industriales en muchos kilómetros de la margen del río y según se van quedando obsoletos, cedemos nuevos terrenos para más polígonos industriales, permitiendo que los antiguos se conviertan en ruinas en las que ninguna pyme va a querer invertir. Hemos permitido que una cantera arrase con la mitad de Santa Bárbara. Hacia donde miremos vemos una papelera o una central eléctrica, tenemos también una electroquímica y hay planes para que el tren de alta velocidad pase por una de las zonas llanas del pueblo. Se habla también de la implantación de molinos eólicos. De lo que se habla poco es de las necesidades de la gente de mantener espacios verdes, de sitios para pasear, respirar y descansar la vista de tanta contaminación visual. Está muy bien que las nuevas tecnologías trabajen el tema de la descontaminación de residuos, pero en Hernani ya no podemos más. Un edificio de más de 10.000 metros cuadrados y un flujo constante de camiones por Jáuregui es algo que no nos merecemos ni nos lo podemos permitir. Por lo tanto, estamos en contra del convenio. Eskerrik asko, Jaione, Euskal Sozialistak, Ricardo. Arratsaldeon guztioi. Simplemente decir que comparto las palabras del alcalde. Creo que es responsabilidad también de las administraciones dar una solución a los residuos que generamos. Añadir que esto también es una iniciativa privada y, por nuestra parte, lo que hemos intentado con este convenio es introducir las exigencias legales que puedan permitir o no, ya se verá en su momento, pues una planta de estas características. Eskerrik asko, Ricardo. EAJPNV, Mikel. Arratsaldeon guztioi. Guk proiektu honetaz lehen albistea 2024ko urrian izan genuen. Uste dugu ordurako aspalditik landuta zegoela proiektua. Gobernu taldearen eta egitasmoa gauzatuko duen enpresaren artean. Gure taldea beti egonda ingurumenaren aldeko jarduera berritzaile hauen alde. Beharrezkoak ikusten ditugu,
baina egitasmo honen kokapenaren inguruan gure helburua Hernaniko industrialde batean kokatzea izan da beti. Proiektua ezagutu bezain pronto, lanketa bat egin dugu kokapen alternatiboak aurkitzeko, baina aukerak aztertu eta gero ez da leku nahiko handia aurkitu Hernaniko industrialdetan instalazio hau jartzeko. Horren ondorioz, eta asumituz proiektua aurrera aterako zela eta arduraz jokatuz, jauregi inguruko etorkizuneko hirigintza arloaren, ingurumenaren eta bizilagunen eragindako afekzioen inguruan, proiektua eta hitzarmenari hainbat hobekuntza garrantzitsu aztertu eta proposatu dizkiogu. EAJ-PNVk hurrengo hobekuntzak proposatu ditu, labur aipatuko ditut. Hirigintzaren ikuspegitik jauregiko ingurua etorkizunari ere babesteko asmoz, etorkizunean ere babesteko asmoz, hurrengo arau subsidiadoreen berrikuspenetan eremu hau ez dadila industriala gisa birkalifikatu proposatu EAJ-PNVk. Helburu honekin akordio bat sinatu dugu EH Bildurekin. Proiektua aurkeztu zenetik oso garrantzitsutzat jo genuen plantara sartzeko ibilbideak egungo bideak ez izatea, kamioien joan etorrien eragina handia ekiditzeko. Bestaldetik, pabiloitik kanpora zero isurketa lortzeko sistema aurreratuak ezartzea adostu dugu. Paisaiaren inguruan, paisaiaren integrazioa eta inpakto bisuala zein akustikoa murriztea da beste helburu bat. Urbanizazioaren kota ahalik eta txikiena izatea adostu dugu. Pabiloiaren azken altuerak inpaktu bisual txikiena izan dezan. Horrez gain, tamaina handiko zuhaitzak osatutako gerriko berdea sortuko da instalazioaren eta sarbide berriaren perimetro osoan. Lurren mugimenduak minimizatzea da baita ere gure helburuetako bat proposatu duguena. Kanpozabal, Arrobi, Zahar eta ondorengo autoak desegitez jarduerako lursaileko lurren deskontaminazioa bertan egingo da. Ingurumen legeek albaitetzen duten neurrian. Horrela, beharrezkoak ez diren garraioak ekidituko dira. Tokiko enplegua ere garrantzitsua ikusten dugu eta hori sustatzen da hitzarmenean. Proiektu berri abian jartzeko egin behar diren kontratazioen 160 Hernanin bizi diren herritarrentzat izango dira jarduerak ahalbidetzen duen neurrian. Gure taldeak hobekuntza garrantzitsu guzti hauek hitzarmen honetan ezartzea lortu du udal gobernuarekin izandako elkarrizketetan. Gure boto aldaketa gertatu da proiektua EH Bildurekin gehiengo osoak gozatuko duela ikusita, guk lehentasuna eman diogulako proiektua hobetzeari, eta jauregiko bizilagunei afekzioak ahalet den gehien murrizteari, kokapenari gure hasierako ezezkoari baino. Hori da esateko. Eskerrik asko, Mikel, pentsatzet bizilagunen ordezkariek hitzen bat edo hartu beharko dezuela, ingo deguna da, ronda politikoa bukatuko dugu, eta gero hitza emango dizut, bai. Aipatzagatik ez, ideia batzuk aipatu dira, ez? Nik uste administrazio publikoak ardura badula, esan dut herri bezala ardura bat badaukagula guk lan egin degun industria hoiek sortu duten lur hoiek kudeatzeko. Lur hoiek kudeatu behar dira, gu bizigan etxe hoiek eraiki dialako beraietan, eta hoiek beste toki batera eman dialako, badagokigu. Harritu nau, alderdi politiko edo talde politikoren baten iritzi aldaketak eta Elkarrekin Podemosena da. Ze plantaren kontra zaudetela adierazi dezue inguruan dagoen industriarekin eta bar, baino irailaren 11ko batzordean, Jaione Aristegi batzordekideak zentzu berean adierazten du, beraik ere proiektuaren alde bai. Baina proiektuaren alde bai. Aipatzen da, baina kokapena, alde bai, baina beste kokapen batetan nahiko luketela. Ez dator bat gaurko diskurtsoarekin. Eta nik uste
zintzo jokatu behar degula. Eta esan nahi dut, guk esan dugu udalaren partetik edo udal gobernuaren partetik esan deguna da. Guk esan deguna da, zalantzak argituko ditugula, eta gero iritzia norberak eraiki dezala, eta hori bai batzordetan egin dugun bileretan, batzordetan egin dian azalpenetan, zen bizilagunetan egin dian azalpenetan. Bueno, zilegia da, eta bakoitzak bere iritzia dauka, aldaketak modu bat edo beste izan daiteke, baina nik uste gezurra ezin dela esan. Ingo duguna da, ze bestela aktan ez da jasotzen, hitz egin bardunak hitza eskatu dezala, ze bestela aktan ez da jasotzen, bai? Eta itzultzaile bat badaukagu horratzean, gu esaten nahi gan guztia itzultzen ari dana, eta bestela ezingo da itzuli, bai? Ingo dugu ronda bukatu, hitz egin bardunak modu ordenatuan izan aldadin, eskua altxa dezala, bai? Orduan, zentzu hortan nihua, iritzea zilegia da alde edo kontra, guk adierazi dugu zergatik interesante ikusten dugun, baina zen duguna da hemen egiarekin ez jokatu, bai? Hori. Bigarren ronda bat irikiko dugu, eta gero emango izuet hitzan, bai? Elkarrekin Podemos, Jaione. Rectificar es de sabios y escuchar a la población también. Y este equipo de gobierno debería hacerlo, escuchar. Eskerrik asko, Jaione. Euskal Sozialistak udaltaldeak ez da zerbait esateko, EAJak zerbait esateko, nik isteko, udal gobernu taldeak ez entzunarena, beste bada, berriz aipatuko dute, guk ez diogu iritzia inorri aldatu nahi, eta evidentemente batzuk ez dezue aldatuko, bestatu rectificar ez desabioz, baina hasieratik egia kontatzea ere bai. Eta entzutearena, nik ustet, udal gobernua honek aukera gehiago izan ditula bizilagunekin egoteko, eta egon dala, eta bizilagun, antolatuta dauden bizilagunei ere, elkartzeko deiak egin dizkiegula ere, orduan. Eta adierazi dugu, gu elkartzeko arazorik ez, eta hala izan danetan eta eskatu dan guztitan egin degula. Eta esango nuke, entzun ere bai, eta ez gadenetan adosen, entzun ere bai, aurreko batzordean proposatutako edo adierazitako beldur batzuk eta beldur asko hitzarmenotan sartuak daudelako. Eta esan danean, gehiengo absoluta ez daki zer, baina EAJ-PNV-ren ekarpenak sartuta daude. Euskal Sozialistak udaltaldearen ekarpenak sartuta daude, eta Elkarrekin Podemos udaltaldearen ekarpenak jasota daude. Orduan, argumentu horiek ez daudela, ez datuzela bat errealitatearekin, ez? Alde desberdinetako proposamenak jasota daude, eta egon daitezken kezka horiei aurre egiteko moduak jasota daude. Eta esan bezala, hemendik aurrera bide luzea dago oraindik ere. Bai, eskatuko dizut izena bizenak zenen izenean zauden mikrofonotikan itzultzaileak lan egin alizateko eta jasotzeko. Bai, bale. Isidro Arrieta, Jauregiko auzo batzarran izenean. Auzo adierazpena Jauregi Bailarako tratamendu plantaren aurka. Ernahiko udalak, Ekotrade enpresaekin batera, lur kutsatuak tratatzeko planta jarri nahi du Jauregiko Bailarran. Planta jarri nahi duten eremua ez da ikigarria. Jauregiko bizilagunak proiektu honen aurka gaude. Gure iritzia, lurkutsatuen arazoaren garrantziaz eta larritasunaz jabetzen gara. Horregatik, lurkutsatuen garbiketa eta berrerabilpena babesten dugu, baina arazoak diagnostiko orokor eta zorrotzagoa eskatzen du, edozein neurria hartu aurretik. Arrazoiak, ingurumen arriskua, sustantzia toksikoa filtratu egin daitezke, lurra bera, akuiferoa edo airea kutsatuz. Osasunean inpaktua, isuri eta partikula toksikoen emariak gertatuko ez diren bermerik ez dago. Landa eremuari kaltea, ekologia, paisaia, eta nekazaritzaren balio galera ekar lezake planta honek. Garrentasun eza, ez da herritarrekin kontsultatu eta ez da parte hartze prozesurik egin. Kontraesana jasangarritasunean,
udalak bere egiten dituen jasangarritasun konpromezuen aurkako proiektu bat da. Landa ekonomikoa eta bizikalitatean eragin txarra. Bertako ekonomia eta ongizatea kaltetuko ditu. Arazo publiko baten aurrean kudeaketa pribatua. Interes ekonomikoak besterik ez duen enpresa baten esku uzten da proiektua, Construcciones Moyua. Honelako larritasuna eta tamaina den arazoa ezin da eraikuntza enpresa baten esku utzi. Kokaleku desegokia. Terrenoaren prezioa baxuagatik aukeratu da tokia, ez irizpide tekniko edo ekologikoengatik. Eremu industrial egokiagoak badaude, baina lursail industrialak askoz garestiagoak dira. Hori da hemen egitearen arrazoia. Zer proposatzen dugu? Eremu hau espazio berde, publiko eta jasangarria bihurtzea. Naturgunea, baratza komunitarioa, paseatzeko gunea edo eremu babestu bat. Pandemian ikusi genuen espazio publiko naturalek osasunean eta gizartearen ongizatean duten garrantzia. Zaindu, biderkatu eta hobetu egin behar dira. Zer eskatzen dugu? Proiektuan bertan bera utzi, edo bizilagunik gabeko industriagune batean birkokatu dezatela. Parte hartze prozesu erreal bat martxan jartzea. Manifesto hau ez da konfrontaziorako. Jauregik Bairako zein Hernani osoko bizilagunentzat etorkizun osasuntsu, justu eta jasangarriagoa defendatzeko gure aldarrikapena baizik. Jauregiko auzo batzarra. Eskerrik asko, Isidro. Esandakoa, kezkak asumitzen dira eta gure lana bada kezka horiei aurre egitea, ez? Aipatu dianak, eta nik uste aipatu dianak neurri batean ere badaudela, hasieratik honean neurri batean ere badaudela, nolabite argituak edo maila gutxituak, ez? Nik adibidez, ez? Goatzen ez, lehenengo aldiz elkartu ginean eta aipatu genunean, osasunaren eta ingurumenaren inguruko kezka handia zan, ez? Kezka handia zan, eta gu aditu teknikoekin batera saiatu geha, horiek esplikatzen bioerremediazio sistema honek ez dulako inungo isuririk sortzen, ez? Gero aipatzen da, plantak beak, ze babes eta izango dituen, eta horiek denak hitzarmenan sartu ditugu, ez? Eta iruditzen zait kezka hortan ere nolabaiteko gutxitu dala kezka hori, ze proposatu dezue beste gune batean, proposatu zenuten Zikuñagan egitea, eta hemen ere proposatzen dezue industria gune batean egitea bizilagunik ez da ona. Industria gune guztik dute bizilagunen bat, langileak ez badia inguruan, ez, herri hontan. Honek demostratzen duna, behintzat, zalantza batzuk argitu diala, ez? Ados, kokapena zuek ez dezu egoki jotzen, baina ja behintzat ingurumen eta osasunaren inguruko zalantza horiek gutxitu diala esango nuke, ez? Eta guri badagokigu horiek argitzen jutia, ez? Eta horrekon batzordean ere esan genuen, zalantzak gehiago sortuko dira, aditu teknikoa proiektu osoan zehar egongo da, eta esaten danean ez gea ezertan hasi, hau da, esaten danean momentu batean gardentasuna ez da herritarrekin konsultatu. Gardentasunentzat ez nuke hitz egingo nik, eta inpresioak subjektiboa dira eta egon daiteke, eta hori errespetatzen dut. Hitzarmen honek ez du zertan plenotik pasa behar, eta erabaki dugu plenora ekartzea. Bai, ez du batzordetik pasa behar pasadan aldi guztietan. Hitzarmen honek juridikoki ez daukalako udalarentzat inungo gastu ekonomikorik. Baina iruditzen zaigu olako hain estrategikoa den hitzarmen batek eta olako dimensioa duen hitzarmen batek
pasa behar dula eragiten dulako, ez? Eta honek aukera eman behar dula gaur hemen gertatzen nahi dan ikusteko. Proiektu honekiko badago oposizio bat auzoan, bai? Auzoan kokapena gustatzen ez dalako, bai? Edo egoki ikusten ez dalako. Bueno, nik bestetan aipatueten bezala, honek orain tramite administratibo asko eta luzeak dauzka. Honek izango ditu bain, esan dugun bezala, ingurumen inpaktu proiektuak prestatu behar dira jaurlaritzak onar ditzan. Hirigintzako tramite hainbat egin behar dira. Eta hauek guztiak publikoak dira. Hauek guztiak bere ze izango dute, esposizio publikoa izango dute, nun udalak plenotik pasa beharko ditun, esposizioa jarri beharko ditun, alegazioak formalki egiteko modua izango dan, hori formalki egiteko moduan izango da, baina era berian, auzo elkartearekin, bestetan elkartu gan bezala, dokumentuak trasladatzeko, zailtasunak ikusteko, hobekuntzak ikusteko, desde logo gobernu honek bestetan ere esan dizue, eta preste egongo gea horretarako. Bide luzea dagolako oraindikan, tramite asko daudelako hortan, eta elkarren kontaktuak baditu garremanak badauzkagu, aurretik ere egin ditugu, eta aurrerantzean ere hortan jarraitzia esperoetela benetan esaten dizuet, modu hortan eta maila hortan, eta gustatu nau zure ahotik entzutiak manifeste hau ez dela konfrontazio bat. Ze inondik inoa konfrontazioa bilatzen pentsatzen dut inor ez dala ari, eta modu konstruktibo batean egin behar degula aurrea, eta desde logo gobernu honen desioa, eta pentsatzetu udal guztiarena ere hala dela. Replika bat eta itxingo dugu gaia, bai. Naiz sartuko zure diskurso osora, baino bai eskertuko nizuke Zikuñaga aipatu ezun moduan zuzentzea. Ze guk auzotar moduan inoiz ez dugu planteatu erraniko beste auzo batera arazoa eramatea. Guk beti planteatu deu industria eremutara. Eta hoien industria eremua egun batean eziago aipatu zan. Baina ez dugu inoiz planteatu beste auzo batea eramatea arazo hau. Argi, zeguk argi daukagu auzoak bizilekuak diala, ez industria garatzeko lekuak. Zikuñaga esaten, evidentemente ez Zikuñagako etxeak kendu eta hor jartzea, baina hemen aktan daukat gordeta ez esango izenarekin daolako batzordean parte hartu zuen kideak, era aipatzen du ezagutzen dutela beste espazio posiblea Zikuñaga papelaren atzekaldean. Zikuñaga papelaren atzekaldea Zikuñaga auzoa da. Bai, bai. Baina esan nahi dut lehen aipatzen un hildo hortatik, ez? Ikusten dela, ez, bestela sartuko galako zabatian, ez detela inventatu esan nahi nun, hemen dagolako, eta nolabait ere ikusteko ez dala plantari behari, ez? Hemen ere planteatzen dezue, plantari behari ere ez da ez bat, da kokapena ez da egokia, ez? Hoi da manifestu ontatik ere ateratzen dena bestak beste, kezkak bai, osasunean eta ingurumenean sortu ditzakenak, eta ados eta zilegia dia eta guri dagokigu kezka horiek guztiak argitzea. Eta bide hortan, esan bezala, jarraituko dugu elkarrekin esperot lanian. Eskerrik asko, Isidro. Honekin bai, bozkatzera pasako gea. Hernaniko mikro hartu behar da, eta norbaitek gehiago ez, baino mikrotik izan behar du bestela ez. Mikrofonotik izan behar du bestela ez. Aktan gelditu behar dulako, izen abizenak zenen ordezkaritzan zatu zen, bale? Nik Josean Sorondo, ordezkaria, naiz, bale, bi hiru galdera dauzka. Bat, hemen entzun dut, hemengo lur kutsatuak zeingo diela, hor tratatuko diela, ez? Nik entzun izan dut, hemengo lur kutsatuk eta ingurukoak, eta entzun ingun gaina, eta noaino zabaltzen da inguru boi, ez dakigu, inguru boi noaino zabaltzen, bueno, bat, lur kutsatuk hemen tratatu berdia, hemen guak, kanpokoak ez dakinu. Bestea, eremu industrialian guk izatu duitia inbar dala, ez da? Bale, Zikuñaga aipatzea. Nik hemen behin, bueno, hemen ez precisamente udaletxean, baino, zea ingo diot, Crespoi, interpelatuko diot.
horrein bulego hoien zea junginan, sedea daukatena, eta nik galdera egin nion, esku baitzeta, ze hortan, zean eremua, errauste ginean eremuan, ez altzen ontorren norik libre honentzago adibidez. Eta esan ziten, etxeola libre ezer, ez da ezer ere. Bueno, bale. Ni prentzan irakurriet, da ez, espaldi, ustailean irakurri nun, hor terreno morroska bat zehola bendikan, libre, eta enpresa bastante zaudela, atzetikan nolo gozea, baino, nola, etza noain kojuntura ona zauden zeangatikan, jalegoangatikan, zea guztin, etzuela inor gartu nahi, baino, salgai daude asko, terreno asko bendikan. Claro, 200 euro metro kuadro. Hoi igual, ekotradei galizte igualetako zaio. Hor ez dago, hor ez da inguru, osea, gertu, inor ez da bizi. Inor. Eta bestea, hoi da izena du komplejo medioambiental. Zerbait esaten du horrek ez, eskuaitzeta horrek esaten du izena du komplejo medioambiental. Zerbait izaneko horrek ez, komplejo medioambiental, hau da medioambiente sartukoa, pentsatzet, iruditzeit. Beste galtzeik ez dago. Eskerrik asko bi kontua azkar, hemengo lurren inguruko ardura bat badaukagula esan dut, eta ojala olako egitasmak lehenago etorri izan balia, zegoain arte kanpora eman ditugun lurrak hemen kudeatzeko eta birziklatzeko moduan izango ginakelako. Ez dugu inoiz esan Hernanikoak bakarrik kudeatuko dianik, ingurua Donostialdea eta Gipuzkoa osoa ez dakit, baina Donostialdea ingurua hartzen duen bat, eta hori beti esan izan dugu. Eta gero bestea Eskuzaitzetaren inguruan, nik ez dut esan inun, ez da hitzenek esan dizun, eta gobernu talde hontako inorrek ez du esan Eskuzaitzeta okupatua dagonik, guk ez daukagulako. Donostiako udalaren terrenoak dialako, barkatu, Donostiako udalaren terrenoak dialako, eta Hernaniko udalak ez dulako Eskuzaitzetan inungo eskumenik, bai. Bale, honekin noain bai, bozkatzera pasako ga, bai. Hernaniko udala eta Ekotraderen arteko lankideitza hitzarmenaren aldeko botuak, EH Bildu, EAJ eta Euskal Sozialistak udal taldeena, kontrako botuak, Elkarrekin Podemos udal taldeenak, honekin beraz, Hernaniko udalaren eta Ekotraderen arteko lankideitza hitzarmena onartutzat ematen da, bai. Honekin, plenoarekin aurrera jarraituko dugu, hainbat puntu dauzkagu lantzeko. Hurrengoa, 4. puntua, jarraitu ingo dugu, bai. 4. puntua, arau subsidiarioen 3. aldaketa puntualaren behin-behineko onarpena izango litzateke, eta, segundu bat itxongo dugu, besteak ere entzuna izateko, bai. Plenoarekin jarraituko dugu, bai. Esan bezala, 4. puntura pasako gea, eta hau arau subsidiarioen 3. aldaketa puntualai behin-behineko onarpena ematea izango litzateke, eta Inarak azalduko dugu. Bai, ez da lehenengo aldia, hau plenotik pasatzen dugula, badakizu moduen, legealdi hasieratik auditorioaren proiektuarekin lanean gabiz, eta lehen urratsa bada kokalekuaren aldaketa. Horretako beharrezkoa da arau subsidiarioen aldaketa hau,
Dakizun moduan, hasieran auditoria Latxunbeko eremuan planteatu zauen, eta honek ahalbideratzen dago Latxunbetik Urumea ikastola zegoen lekura ekartzea. Eta gainera bebai, Izpizo kalean ordenazioz kanpo den etxe bizitzen eskubidea, Latxunbera leku aldatzea, eta horrekin gainera eraikigarritasuna onditu alizatea. Berez, ulertzen dugu leku aldaketa honek herriaren erdigunea bizi berritzeko eta kultur eskaintza indartzeko aukera aurrera pauso handi badala. Kultur ekipamenduaren presentziak herriaren erdigunea bizi berritzen lagunduko du. Kokapen honek gainera beste erakundeekiko eta eragileekiko sinergiak sortzen lagunduko du. Badekoguz Gogor hezkuntza, merkataritza, Sandiusterri eta musika eskola hurbiltasun baten. Erdiguneko kokaleku horrek, zentralidade horrek kulturaren ikusgarritasuna areagotzen dau, eta gainera merkataritza eta ostalaritzaren sustapenarekin lagunduko du bultzatzen. Orduen, badakizun moduen, orduen aldaketa hau da proposatzen dena arau honekin. Eskerrik asko Ainara, ronda irikiko deu, Elkarrekin Podemos, Jaione. Creo que lo pregunté en la comisión, creo que no es el único cambio que viene dentro de estos, no solamente es el cambiar el sitio del auditorio, sino que también había otros dos pequeños cambios, que es lo del lavadero, los 118 metros y la habitabilidad de lo que es la boulevarización que se va a hacer. Eso no me había dado cuenta. ¿Se puede votar por puntos? Idazkariari galdera, hori puntuka bozkatzeko aukerik izango litzateke, aldaketa bat da dena bozkatu beharko litzateke. Orduan, gure taldea abstentzioa. Eskerrik asko Jaione. Ricardo. Mi esker, gu kontrako bozka emango dugu, zeren eta behin da berriz esan dugu trafikoko arazoak ekarriko dizkigula bertan kokatzea kulturgune berria. Hau gainera hitz egin dugu behin da berriz komisioetan, eta gainera uste dugu azken finean dena kaskoan edo kasko inguru honetan jartzen ari garela, eta uste dugu geneukan beste kokalekua, naiz eta segurenik nahi ditugun ezaugarriak ez bete, hobeagoa zala, eta gainera horrela zerbitzu batzuk kaskotikan pixkataratago eramaten ditugu auzoetara. Eskerrik asko Ricardo, EAJ, Mikel. Bai, guk ere batzordetan adirazi dugun bezala, kokapenaren, kulturgunearen barkatu kokapena nahiago genuke urbitan kalean mantentzea, denak askorek hartzearekin ez gaude ados, eta uste dugu auzotara edo nahiko gertu dago eman daitekela kulturgunea. Beste puntuarekin ados egongo ginateke, baina puntu hau barne dagoela, edo gai hau ezezkoa gure bozka izango da. Eskerrik asko Mikel, Ainara. Ulertzen dut Jaione nondik datorren zure galdera, eraikigarritasunarena esan dut, puntu honek aldatzen dagoela Izpizua kalean da, berez ordenazioz kanpo dauzen etxe bizitzen lekualdaketa horrekin ara eramaten dela, Latxunbera, eta gainera eraikigarritasuna handitzeko aukera badagoela, eta honek suposatzen dugu bai, babes ofizialeko etxe bizitza gehiago egiteko aukera. Eta zuk aipatzen duzun bi puntu horrek, badie eremu honekin ez hain lotura dekienak, bai Elizatxo azpian da zen bi puntu dizela, aldatzen dagoena da permuta bat, bizatien permuta bat, eta horrekin lortzea gure duguna da, etorkizun baten hor garapen bat baldin badator, bermatzea ikastolearen aurreko pasifikazioa. Hau da, gaur egun dagoen moduan aldaketa ez badugu egiten, hor garapen bat egiten bada, bai ala bai sarrera, garaje sarrera, ikastolaren sarrera nagusitik izango da. Orden, honek itzen dozkuna da, aukera emotea, garaje sarrerak beste eremu, hau da, sarratzen den eta pasifiko egiten den eremu horretatik kanpo egotea. Orden, zalantza hortik bada, guzti hau horko permuta hori da, bermatzeko segurtasuna espazio horretan. Bigarren ronda baten beharrik, ez? Bale, bizilagun batzuk bazaudetela ikusten dut, ez dakit batek hitza hartu behar duen. Viktorrek, bai, Viktor mikrofonotik.
izena esan dut, baina izena atzuk esatea beharrezkoa da, izena bizenak eta zenen izenean zatozen mesedez. Hola a todos, buenas tardes. Bueno, ahora que estamos hablando de la permuta, estamos un grupo de ciudadanos aquí presentes un poco como han venido los de Jauregui, por el motivo del desarrollo urbanístico de Achietas y de Lizacho. ¿Okay? Estamos hablando de permutas, de entradas de garaje y demás. Entonces, simplemente yo quería dar un punto de vista personal que creo que es ampliamente compartido, que ya se expuso en alguna reunión con el ayuntamiento, de que, bueno, simplemente decir, no voy a entrar a valorar si permutas, si no permutas, si es bueno, si es malo. Simplemente decir que hay un plan para construir 52 viviendas en una zona verde de Hernani, que desde mi punto de vista, esa zona verde, por circunstancias históricas, de multipropiedades, de lo que sea, se ha mantenido verde. Partes Achietas, que se considera el casco de Hernani, el casco histórico de Hernani, ahí se va a construir. Yo creo que es una zona completamente saturada, que yo creo que se debería buscar una alternativa a esa zona, porque si ya los que vivimos en el casco sabemos cómo está el tema de accesibilidades, en fin, de aparcamientos y de tal, la Icastola, Cortes, si en esa zona se meten otras 52 viviendas, yo creo que habría que buscar otra solución. Ya no voy a entrar si ya está aprobado en el 2011, en el 2010, si el ascensor, si no hay ascensor. Simplemente, como se dijo en alguna reunión en el ayuntamiento, yo creo que merece la pena reflexionar sobre lo que se va a hacer ahí. Porque desde mi punto de vista, eso es casco. Achietas es casco histórico. Hoy en día, si viajas un poco o estudias un poco o lees algo de urbanismo, los cascos históricos y urbanos lo que se tiende es a despejarlos, a humanizarlos, a hacerlos para los ciclistas, para los peatones, despejarlos, ganar en zonas verdes y peatonales. Yo creo que eso va a congestionar el casco de Hernani. Luego, de cara a al futuro va a ser, desde mi punto de vista, una pena, una zona verde que se va a perder. Y otra cosa que no entiendo muy bien es, si queremos recuperar para el pueblo toda una zona verde, un cinturón que rodea el casco, lo que no entiendo muy bien es, para recuperar para el pueblo un cinturón, una cuarta parte del cinturón hay que hormigonarla. Yo sé que hay intereses privados, públicos, eso es edificable, pero tenemos ejemplos. Si estamos hablando de la Casa de Cultura que se va a hacer aquí, estamos hablando de peatonalizar los tilos, empezar a crear una zona peatonal verde para el pueblo. Yo creo que no solo hay que mirar hacia los tilos, hay que mirar hacia todo el cinturón, porque Hernani está rodeado de pabellones industriales, industrialdeas. Si tenemos algo que se ha mantenido históricamente, porque nadie lo ha tocado, nadie ha querido, o ha sido una multipropiedad, no sé por qué no podemos recuperarlo haciendo, haciendo un plan urbanístico, terrazas, el ascensor, descongestionar la Icastola para los niños, aparcamientos para el casco, para hacer más habitable el casco con todos los problemas que tenemos los que vivimos. Simplemente es una opinión personal, otra visión de todo ese tema. Yo solamente estoy pensando cuando aquí, encima de Leoca, todos hemos conocido las construcciones que había tradicionales, encima del lavadero, los hornos, los mayores los hemos conocido. De Chalaparta detrás, enfrente del Tamer, todo esto era una fila de viviendas. Eso era tirar y volver a construir. Había el plan, estaba aprobado, y el ayuntamiento reculó. Y no sé qué hizo, una permuta o no hizo una permuta o lo que sea, y se recuperaron los arcos del Camino Real, se despejó la zona. No lo sé, simplemente es una visión amplia y a futuro. No lo sé, yo ahí es que no veo para nada meter 52 viviendas. Ya no voy a entrar si es de bajo impacto, de alto impacto, de medio impacto, libre de protección. Simplemente es una visión a largo plazo para el pueblo, para seguir manteniendo lo poco que hay cerca del casco, que es una suerte que Hernani mantenga eso. No lo sé, yo creo que es muy atractivo la nueva sala de cultura, los tilos, el Camino Real, el humilladero, Leoca, unirlo con no lo sé, eso ya es cuestión de urbanista, yo no soy un urbanista, pero sé lo que se hace, lo que se puede hacer, sin más. No creo que el problema sea un ascensor o cosas de estas. Eso son, para un ayuntamiento como el de Hernani, entiendo que eso es una tontería, eso se puede solucionar. No, es un tema atascado, pero no es un megatema, es una cuestión de voluntad.
digo yo, es mi opinión. Es Eskerrik asko. otra visión del tema, nada más. Eskerrik asko, Victor, azkenekoakin hasiko naiz, eta uste diskurtso batzuk ere arriskutsua diala. Hernanikoa bezalako udal batentzat ascensoreat ez dala ezer, kontuz horrekin, nik uste ere argi uki behar degula igogailu baten aurrekontua zenbatekoa dan, eta horrek ze inpaktu daukan. Bestela, mezu bat zabaltzen ari galako, dena ilimitatua dela, infinitua dela, eta edozer gauza dela posible. Eta ez, eta hemen presupuestoak limitatuak dira, eta igogailu baten presupuestoa oso altua da. Gaur-gaurkoz, zenbaki bat botakoet, 1,5 milioi dauzkagu gordeta, baina oso posible da, hori baino gehiago izatea. Eta hori, Hernaniko udalarentzat diru asko da. Esan nahi, kontu zili behar degula holako kontuak aipatzen ditugunean. Ados egon naiteke, filosofian, bai, gune berdeak, publifikatu behar ditugu, euki behar ditugu, eta garapen urbanistiko horrek hori da egingo duna. Egia da, etxe batzuk ere ikaiko diala, etxe premia bat badagolako. Eta hori, ikerketa guztik adierazten dute, Hernanin badago etxe premia bat. Eta batez ere, etxe bizitzak eskuragarri izateko zailtasuna ikeragarria dago Hernanin. Eta ega garapen desberdinak egiten babes ofizialekoak, eta hemen ere jungo da erekin bat babes ofizialekoa. Eta hori beharrezkoa da Hernanin. Eta garapen urbanistiko honekin, lortzen deguna, gaur egun pribatua dana eta inor sartu ezin gaitezken lur horietan sartzea. Eta lur horiek berde eta peatonalizatuak izatea. Ze gaur egun, inungo herritarrek ez dugu gozatzen atzietaseko parte berde hortaz guztiaz. Goizeguzkiko eremuaz, baina bai alde batea eta bai bastea gune pribatuak daude. Eta horrek moztu egiten du. Garapen honekin lortuko deguna da atzietasi bizi gehiago ematea, jendea ibiliko dalako gehiago, atzeko parte izateari utziko dio, eremu horrek denak publiko izatera pasako da, eta horrek lotura bat eskolaren edifizioarekin junetorriak eta mugikortasuna hor aldatuko dana. Ez da garapen bat hola ezer aztertu gabe egin dana. Erabat lotuta dago eta aztertu da, hemen egingo dan garapen berriarekin kultur ekipamendu eta lizeagan eta berrikuntza horrekin erabat lotuta dago. Eta bai, hau 2011ko arauetik datorren kontu bada, eta ondo koordinatu behar dana da igogailuaren eraikitzarekin. Igogailuaren beharra premiazkoa dalako. Eta hori, Elizatxo eta Portuko auzotarrek behin eta berriz esaten digute. Eta igogailuaren proiektu honekin, guaz urte pila bat ze teknikoki oso komplikatua izaten ari da. Eta Portuko bizilagunek esaten digute, eskenik ez dut ezagutuko eta aurretik hilingo naiz. Eta oso importantia da, igogailuaren proiektu bat akorde jutia etorriko dan garapenarekin, ze bestela jarriko du. Igogailu bat inongo sentidorik ez daukana. Eta momentu honetan egiten aigan lanketa da, garapen horri, arauetan jarrita dagoen garapen hori, ondo fusionatzen, ondo koinziditzen, igogailuaren eraikitzarekin. Eta esan bezala, horrekin lortuko dugu zona berde publiko bat eukitzea. Ze ez aztu, gaur egun hori dena pribatua da. Eta honekin lortuko duguna da, zona hori dena publikoa izatea. Eta atzieta bizi berritzea, eta kaskoari ere beste amplitude bat ematea. Eta garapen honek badu helburu bezala hori. Bai, horregatik, guztia pixka bat erantzun, ez? Honekin ere, berdin, behin-behineko onarpena da, onarpenak behin-betikoa izan behar du, tartian, pentsatzen dut 30 eguneko erakusketa zea publikoan jarriko dela, eta hor, hemendik aurrera tramite guztik bere dagokion partaidetza izango dute. Bai, honekin, bozkatzera pasako ga, bai, arau subsidiarioan 3. aldaketa puntualaren behin-behineko onarpenaren aldeko botuak, EH Bildu taldearenak, kontrako botuak, EAJ eta Euskal Sozialistak udal taldeenak, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos udal taldearenak. Hortaz, behin-behineko onarpena eman diogu, honekin publikatzen danetik agerkari ofizialean, 30 eguneko epea izango da alegazioak eta egiteko. Honekin, 5. puntua pasako gea, hirigintza gaiekin jarraitzen dugu, Le 01 eremuaren plan bereziaren kasu honetan bain behin betiko onarpena ematea izango litzateke. Itxongo dugu pare bat segundu ustutzeko sala.
Orain bai, esan bezala, Le 01 eremuaren plan bereziaren behin betiko onarpena, Inara? Bai, hau plan berezi bada, Txillida Leku Museoan dagoen aktibitatea regulatzeko eta eremuaren erabilera mugatzeko. Batez bermatzeko museoarekin lotutako erabilera bat besterik ezingo dalain bertan, eta oin arte ez dalako hori dana ondo kudeatu, ez da erregulatu, eta modu bat hau erregulatzeko. Ez da honen inguruan zerbait esateko badagon, zuzenean bozketara pasako ga. LEH01 eremuaren plan bereziaren behin betiko onarpenaren aldeko botuak, hau batez onartzen da. Jarraian ere nirigintzako beste gai bat, Hernaniko LHI 10-7 sektore kostube inguruan, jardura ekonomikoen sustapen publikoa egiteari buruzko hirigintza hitzarmena azkendutzat ematea, eta honen behin betiko onarpena, Ainarak hau ere. Bai, 2009an Hernaniko Udalak eta Buruntza aldeko industrialdeak hitzarmen bat sinatu zaben Galarreta Astubegiko lurzorua garatzeko. Hitzarmena jasotzen zaben lurzoruen antolaketa, 115aren lagapena egitea eta pabilloi bat, udal zerbitzako pabilloi batan ematea. Baina indarraldia agortu da eta azken dutzate jo behar da, orduen proposatzen dena da 2009ko hitzarmen hori ofizialki amaitutzat ematea, eta berez etorkizunan Galarreta Astubegi sektoreko garapenak plangintzak ezarritako baldintza orokorrekin garatzea. 1,5 jasotzea, eta berez baldintzak orokorra bermatzen da zenak. Eskerrik asko, Ainara, ez da honen inguruan zerbait aipatzeko. Bozketara pasako ga, orduan, Hernaniko LHI 17 sektoreko Galarreta ingurua dala hirigintza hitzarmena azkendutzat ematearen aldeko botuak. Hau batez, onartzen da. Hirigintza gaiak alde batera utzi eta ogasun kontuetara pasako gea. Urtero iraileko plenoan ordenantza fiskalen gaiak hartzen dugu, datorren urteako zerga tasa eta prezio publikoak ezartzea. Bai, orain dela 2 aste antolakuntza batzordean aipatu genitun, proposamen bat zabaldu genuen, tartean udaltalde desberdinek aztertzeko, eta pasaren asteko antolaketa batzordean ja diktaminatu genuen proposamen desberdinekin. Bai, ordenantza luzea da, puntu asko daude, ez ditut puntuz puntua aipatuko, ingo detena da esanguratsuenak edo dianak aipatu. Bai, datorren 2026 urteako zerga eta tasen 3%ko igoera orokorra proposatzen dugu, hori da, iaztik aurtenera KPIak izan duen igoera, eta bada, azken urteetan, Hernaniko udalean mantentzen ari gean bidea, ez? KPIak izaten duen igoera ere, zerga eta ordenantzetan, zerga eta tasetan aplikatzea, bai. Hala ere, salbuespen batzuk izango dira, bai, igoera orokorra 3%koa, baino salbuespen batzuk. Bat, ondasun higiezinen gaineko zergan, salbuespen bat, izane 2025ko ordenantzan akats bat egontzan, eta plenoan igoera onartu bagenun ere, aldizkari ofizialean argitaratu zen testua gaizki zegon eta igoera hori etzan aplikatu. Bai, orduan, urtean zehar aldundiarekin eta hitzeiten egon geha, baina hori zuzentzeko aukerarik etzegon, orduan hemen planteatzen duguna da, 25ko eta 26ko biak batera aplikatzea. Bai, esplikatu naiz. Orduan, kasu honetan 6% izango litzateke, baina azkenean gauza bere izan bukaeren berdin geldituko litzateke, ez? Salbuespena ere hondakinen tasan, hau iaz ere ekarri genuen, legeia dela eta zero defizitera iritsi barden arauekin iaz adostu genuen udaltalden artean igoerak progresiboak ingo genitula, eta urtean 130ko igoera aplikatuko genula, iaz 130ko igo genuen, aplikatu genuen, eta urten ere 26ko 130ko aplikatzeko proposamena da, iaz adostu genuen bezala hondakinen bilketaren kasuan. Bai. Salbuespena ere biteriko ikastaroetan portzentajetan hilo beharrean gero xentimoekin eta ez ibiltzeko hainbat urteren ondoren egiten dira igoerak, prezioak borobildu egiten dira, azkenekoak oendala urte batzuk egin dira, urte hauetan ez da igoerarek egin, orduan hemen borobiltze bat egin da, prezio justuak edo ateratzeko. Sarreretan, barkatu. Ikastaroetan, ez? Sarreretan, hau, prezio publikoetan, sarreretan.
Salbuespena zerbitzu sozialetako zerbitzuetan, hauetan ez dugu igoerarik aplikatuko, batetik batzuk aldundiarekin hitzarmenarekin lotuta daudelako, eta beste kasu batian, hainbat zerbitzutan erabiltzaileen diru-sarreren araberakoak dialako tasak, eta diru-sarrerak bermatzeko errentan igoera batzuk izan dianez, eta diru-sarreren arabera ordaintzen dituzten zerbitzu horiek, beraien ordainketan igoera ere izan da. Orduan, hori izan danez, igoerik ez dugu aplikatuko tarifa hauetan. Beste bat ere, beste salbuespen bat, orain arte Hernaniko kiroldeiko abonatuentzat saunak izan du prezio bat aparte ordaindu barrekoa, abonatuentzat doakoa izatea erabakitzen dugu sauna zerbitzua, sauna journal izatea. Auzo baratzen kanona igotzea, auzo baratzen martxan jarria zianetik edo kanona bera da, urte asko, baina mantentzen lan batzuk izaten dira, eta orduan 60 euretik 100 eurora pasatzea proposatzen da. Eta tasa berri bat sortzea Ugaldetxoko aisialdi eremuan. Hor, orain dela urte batzuk antolaketa lan bat egintzan, erreserba sistema bat jarri zan, uga pixkat ordenatzeko, Ugaldetxoa errekara edo zijoaztenek aparkatu alizateko modu ordenatu batean erreserba bitartez, eta horri ere tasa bat sortzea, horrek ere, gune hori mantentzaketa badu bere inbertsioa. Eta bestetik, azkena ere, etxe bizitza gune tensionarektuarekin lotuta datorren kontu bat, etxe bizitza hutsen errekargua. Hernaniko udalak ehuneko errekargua aplikatzen du, aldundiak ahalbidetzen du ehuneko 150ko errekargua aplikatzea. Guk, gaur gaina prentsan atera da publikatuak, datozen hilabeteetan Espainiako ministeritzak Hernani izendatuko dula eremu tensionatu, eta eremu tensionatu izendatu ahal izateko egin genuen ekintza plan hortan neurrietako bat hau zen. Etxe bizitza hutsai errekargua handitzea, eta bestetik alokairuan biziguneren bitartez jartzen zian etxe bizitzei 189ko obaria mantentzea. Eta hori ja martxan daukagu. Orduan, batetik hutsei errekargua igotzen da, baino mantentzen da, eta hori importantea da, biziguneren bitartez alokairu sozialean jartzen dian etxe horien jabei, etxe horren oinarriz ondasun higiezinen gaineko zergan, 189ko obari bat mantentzen da. Hau bada, esan bezala, etxebizitza gune tensionatuen ekintza planan dagona, eta etxebizitza merkantuan eragiteko eta mugimendua egoteko neurri bat. Hauekola, aldaketa edo nabarmentzeko dian puntuak. Ronda irikiko deu, Elkarrekin Podemos Euskal Sozialistak, Ricardo. Mi esker, gu esten ito egingo geaz, naiz eta gauza batzukin ados egon, beste batzukin ez. Bi adibide jarriko ditut. Pasaden urtean hondakinen tasa 130 igo genuen, eta bertan baitara esan genuen ez geundela ados, naiz eta jakin legeak horrela behartzen gaituela, uste dugulako urteak eta urteak izan direla, non horren kudeaketa ez da izan behar zuen hain efizientea izan, eta orduan venimos arrastrando lo que no hicimos anteriormente. Entonces la gestión no ha sido buena. Baina gero baitare jartzen da, eta hau baitare komisioan edo batzordean horrela azaldu nun, Ugaldetxoko tasa hori, lekua erabiltzeagatik, tasa hori, ezta? Eta gainera horrela esan duen batzordean baitare, eta hemen plenoan baitare horrela esango dut, espero dut hau albideratzea txotx garaian, etortzen zaizkigun autobus, hainbeste autobusak, haiei baitare, naiz eta beste leku baten izan, halako tasaren bat jartzea. Mikel, barkatuko jazu, ze puntu garrantzitsu bat, eta bakit hori referentzia dengo jozula, aipatzea aztu zait, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko obariak, noan dela urte batzuk jarri genitun obariak martxan ibilgailu hibrido eta elektrikoentzat, obari horiek kentzea proposatzen dugu, bi arrazoiengatik. Obariek zentzua daukatelako zerbait berria danean eta indartu behar denean, eta hori martxan jarri genuen garaian izan ziteken, bandikan elektriko gutxi zeuden eta hibridoak gutxi zeuden, eta bestatik obarien funtzioa bada behar gehiena dutenei mesedetza. Eta badakigu, ibilgailu
hibrido eta elektrikoak erosteko aukera dutenak bitarteko ekonomiko batzuk badituztela hemengo tasak ere ordaintzeko. Bai, importante iruditzen zitzaidan, barkatu guain bai, Mikel. Bai, hain justu puntu honi buruz neukan esatekua, baina baita ekonomia jarduaren gaineko zerga kokapen indizeari dagokionez ere. Azaltzen badezu eta ordunik ja gero... Barkatu, gaur eduki asko dazkat. Gaur eduki asko dazkat. Beste zerrenda hortan ere gaineko jarduera ekonomikoan gaineko zerga, hor badakigu Gipuzkoan milioi batetik gora fakturatzen duten enpresek ordaindu behar dutela zerga hau, zerga tipoak udalak ezartzen ditu, beti ere aldundiak jartzen ditun mugetan. Aldundiak aukera bat ematen du, eta da, enpresa kokatuta dagoen lekuaren arabera tipo desberdina aplikatzea. Bai, hau, ulertzen dalako, norberaren negozioan eragina daukala nun dagonak, leku batean egon edo bestean egon fakturazioan badula eragina, eta leku batzuk mesedegarriagoak diela bere negozioan aurrera egiteko. Esan bezala, milioitik gora fakturatzen duten enpresei dagokien zerga bat da. Planteatzen duguna da, zonaldearen arabera tipo desberdinak aplikatzea, 3 zonalde bereizi ditugu irizpide objektibo batekin, hau hirigintzarekin egindako lanketa bada eta kontu hartzailetzarekin batera, beste herri batzutan egiten den aplikatzen dena aintzat hartuta. Bai, herri handienek eta industria daukatenek aplikatzen dute hemen Gipuzkoan, Donostia, Irun, Errenteria eta Tolosak, besteak beste, orduan planteatzen dugu hori ere aplikatzea. Barkatu berriz ere, Mikel. Bai, eskerrik asko. Ibilgailu hibrido eta elektrikoen obariari dagokionez, harritu gaitu bat-bateko obari hauen guztiz bertan bera uzteak. Esan dezu, alde batetik udalak ez duela kotxe pribatuen erabilera obaritu behar, eta udalak garraio publikoa bultzatu behar duela bakarrik, eta bestetik, ibilgailu elektriko zen hibridoak garestiak direla, eta hauen erosleak ez dutela udalaren obaririk behar. Lehenengo puntu honen ados egon gaitezke, eta denon artean garraioa publikoa hobetzen joan. Baina bigarrenean, esan beharra dugu, elektriko eta hibrido ibilgailuetan gero eta aukera gehiago dagoela. Merkatuan, bai prezioa eta bai potentzian, eta konbustio motorren ibilgailuak bezalaxe. Nik merkatua ere asko aldatu dela. Dena dela, guretzat obariak mantentzeko arrazoi garrantzitsuena izango litzateke herriko airearen kutsaduraren maila jaistearen helburua. Naiz eta gure herria tamaina ertainekoa izan, ez degun ezarri behar zero emisio eremurik, gure kale errepide guztietan hibrido eta elektriko diren ibilgailuek aragotzea komenigarria ikusten dugu, eta osasungarri denontzat. Arnasten degun airea kalitatea hobetzeko. Kutsadura akustikoa ere nabermen jaisten da, holako ibilgailu hauekin. Nik uste denok onartzen dugu, nabaritzen dugula, hobekuntza hau, hiri handietan, baina baita Hernanin ere. Gainera, pauso txiki bat izan daiteke, baina munduko deskarbonizazioaren alde ere obari txiki bat da. Txikia, baina laguntza bat, azken finean. Ulertzen dugu ere, obari hau ez dela izango herritar bat horrelako ibilgailu bat erostera bultzatzen duen arrazoi nagusiena, baina lagundu dezake gizartean aldaketa klimatikoaz kontzientzia gehiago hartzeko ere. Ez gaude ados zerga honen obariak guztiz bera ustearekin. Hasieran esan zitzaigun, erdira jetxiko zirela gurtxoera bera, batzordean, eta horrekin ados ginen, inguruko herriak egin duten mailetara iristeko, baina derrepente zero eta utxera jetxi dira laguntza hauek. Eta zalantzare sortzen zaigu zer egingo da indarrean dauden obariekin. Komentatu zen batzordean, baina nik uste argitzu beharko litzateke. 5 eta 3 urteko obariak dira. Eta bukatzeko, puntu hontan. Nik uste ere, guguzen dugu ere, herrian zehar jarri daitezkela kargadore elektrikoak, adibidez faroletan, sistema hau erabiltzen da Liverpoolen, jakin dugunez, eta nik uste ekimen honek bultzatuko lukela ere jendea bizkat animatzea
horrelako ibilgailuak erostea. Honek ez du zerikusirik zergarekin, baina proposamen bat da. Eta zazpigarren zergaren inguruan, kokapen indizeari dagokionez poligonotan, ez gaude ados zerga berri hau ezartzearekin. Hernanin jarduera ekonomiko gehienak enpresa txikiak eta ertainak dira, eta gure ustez haientzat izango den karga berri honek ez dauka justifikaziorik. Gaur egun, salerosketa merkatuak tasazioak, merkatuaren tasazioak kontuan hartzen du jada kokapen ezberdinen ezaugarriak, eskaintzen dituzten zerbitzuak edota egon daitezkeen alde guztiak. Salerosketa hauen prezioak aldea handia izan dezakete poligono batetik edo bestetik. Orduan ez dugu ikusten dugu redundantea dela zerga berri hau, indize berri hau aplikatzea. IBIarekin berdina gertatzen da. IBIa ordaintzen dutenean, kokapena barne dago, balore katastralak barnuan dagolako IBIa kalkulatzerakoan, orduan ematen du bikoiztu egiten dela kokapenaren gaia, zerga hau definitzerakoan. Eta adibidez, definitu diran Z4 eta Z5 eremuak mugakideak dira. Eta orduan, metro gutxi gatik, eziago adibidez, 1,1-etik 1,3 pasatzen da. Esan nahi du, metro gutxi gatik batek ordainduko dula 18 gehiago besteak baino. Poligono berdinean. Eremuak hortan eziago adibidez mugakideak direlako. Eta baita, kuriosoa iruditzen zaigu ere, zero indizea, orduan, bat indizea, zero indizea ez bat indizea, ez da poligonorik indizea honekin definitu, eta horrek esan nahi du, edozein jarduerari 10% igotzen zaiola, batean. 1,1 da minimoa, orduan edozein jarduerari 1,1. Osea, 10% igotzen zaio. Zerga hau aplikatuz, indize hau aplikatuz. Eta 10% 3% orokorra baino gehiago da, nabarmen gehiago da. Zegit hori zalantza arraroa irutzen zaigu ere. Orduan, dena dela ordenantza beste guziekin ados gaude, bi hauek izan ezik, eta orduan gure bozka abstentzioa izango da. Eskerrik asko, Mikel. Argitzaten gero aipatu ez zerga berriaz ez ga hitz egiten ari, pentsatzen dut Donostin aplikatzen dezuenean ere, kontra egongo zatela ez, zuen alderdiak aplikatzen duenean. Hoi da ez, herri desberdinetan aplikatzen aidan kontu bada, eta ikusten da aldundiak berak ere albidetzen dula, eta aldundiak ere egokitzat jotzen dula ez. Aipatu, ugaldetxoko tasa ereinozukoekin batera landu degula eta kontrastatua eta ontzat ematen dutela, eta batzordean ere esan genula, Ricardo zuk esan dezunari erantzunez, lantzen nahi gehala eta lanketa ere erakutsi genizuen, bildurra mateite esatea, baino, txotx garaiko autobusen etorreran nolabait ordenatzea eta tasarena jartzea. Badakit zergatik. Badakitelako biharko titularra hau izango dela, baina ustez beste lanketa bat behar dula honek, lantzen nahi ga, bai. Eta igoera daudenean, GHK-ak ere igoerak planteatzen dizkigula, eta urtero igoerak herrioi suposatzen dizkigutela, horrek ere defizit bat sortzen dula, eta igoera hauek ere badiala GHK-ak suposatzen ditun igoerak zatzeko, ekilibratzeko. Mikel, zuk esan dezunarekin, trakzio mekanikoko ibilgailuekin ados, gure hausnartzen egon ginelako, baina bari hau noiz arte eman behar ditugu, betir arte. Noiz baite ez, hasiera batean ematen dira, eta iritsi behar du bukaera batek. Noiz iritsi behar du bukaerak, ez? Gure irutze ditzagun, bazala garaia. Garaia esan dakoagatik ez, osasungarria denentzako izan dadin. Hortarako bultzatu behar dugu beste mota bateko mugikortasuna ibilgailu pribatuarena baino, eta jakina, ibilgailu pribatu dieselerena edo elektrikoak emisio gutxio ditu, baino horren fabrikazioak bere arazoak baditu ere, guri ez dizkigunak suposatzen beste toki batzutan. Orduan, hemen ere bada ardura hartze bat, eta esate genuna ez, hemen inoiz eta inungo herritan ibilgailu pribatuak ez diago baritu, ez?
badago denboraldi bat nun nolabait indartu behar dan hibrido eta elektrikoen erabilera hau, baino denbora mugatu batian. Eta uste dugu denbora mugatu hori nahikoa izan dela. Eta hemendik normaltasun bat, bihurtzagazk ez da igotzarei da normal ordaintzea, hori ordaintzeko bitartekoak badauzkanak, ez? Eta aurretik eskatu dutenak jarraituko dute izaten, eta horregatik ordenantzen tasen testuan xedapen iragankor bat jarriko da ere, jada onartu zaienei, hoiek beraien epea kunplitu arte izango dute, bai? Eskaera berriek ez lukete izango, bai? Hori argitzagatik. Bigarren ronda, Euskal Sozialistak, Ricardo. Bai, hondakinen kudeaketari buruz nik esan detena da urte egin ez dugun, edo udaletxe honetan egin ez den igoeraren erru da gaur egun 130 igotzea pasaden urtean baita, eta datorren urtean baita. Eta gero beste gauzatxo bat, GHK-ari buruzko igoera aipamena egin dezu, tarifen igoera azken finean, eta GHK-an eta zu, ni bezain ondo dakizu, bertan dauden alderdi eta mankomunitate guztien aho batez onartutakoa dela, eta ez da 130. EAJ, Mikel, bai? Ez, agian, zuk esan dezu badagla garaia hobariak elektriko eta hibridoen kotxeen zergarako ez kentzeko edo bertan bera uzteko, baina nik uste oraindik transizio garai baten gaudela, eta oso ibilgailu gutxi, elektriko gutxi ikusten direla eta hibrido gutxi. Nik uste oraindik garaian gaudela hobariak emateko. Iritzi desberdintasun badat denboralitatea dagokionez. Ados egoteak eta tarifak elkarrekin adostak ez duzen igoera bat egonez danik herrietan asumitu behar degunik. Eta gatzen naiz, aipatu dezunean, iaz gauza bera esan izuela. Bai, eta hurren urtean ere esango izuet. Urteetan udalonek ez ditula aplikatu hondakinen bilketan igoerarik, baina Euskal Sozialistak udaltaldeak ere ez du inoiz proposatu. Eta iaz gauza bera esan izuen, inoiz proposatu gabe. Bale, honekin orduan hau dena esplikatuta, bozkatzera pasako geha. Bai, 2026ko ordenantza fiskalen aldaketaren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak, kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeak. Hortaz, 2026ko ordenantza fiskalen aldaketa onartzen da, bai. Ogasun gaiekin jarraituko dugu, hauek jarraian datuzenak bintzat kuestio teknikoagoak dian, baino plenotik tramitea pasa behar degunak. 8. puntuaren kasuan, tasen eta prezio publikoan salbuespenei eta murrizketei buruzko erreglamendua arautzen duten ordenantzaren aldaketa da. Hau da, murrizketak aplikatzeko ordenantza bat daukagu, 12. artikuluan aldaketa proposatzen dugu, eta aldaketa hortan txertatzea NISAE da elkarreraginkotasun nodoa, nun tramite administratiboak erresten dian herritarrei eta udalak datu guztiak kontrastatu ditzaken, modu simplifikatu batean egiten da lan, baina hori erabiltzeko aukera ordenantzan jaso behar da. Orduan, kuestio tekniko bat da, baina plenoak onartu behar duna. Honen inguruan zerbait, ez, bozkatzera pasako ga orduan. Tasen eta prezio publikoan salbuespenei eta murrizketei buruzko erreglamendua arautzen duen ordenantzaren aldaketaren aldeko puntuak, hau batez, onartzen da. Ogasun gaiekin jarraituko dugu, hau bere kontu tekniko bat. Izaera ez publiko eta ez tributario duen ondare prestazioak arautzen dituen ordenantza sortzea, hiribusaren tarifari dagokionez, arauak dio, tarifa hauek ordenantza baten bidez jaso behar ditugula, eta orduan ordenantza hori sortzea izango litzateke, tarifa erik ez dago aldaketerik, ez dugu beste aldaketarik planteatzen, dana da, nolabait formalki egin behar den aldaketa bat, txukunketa bat egiteko eta ondo aplikatu alizateko. Honen inguruan zerbait?
bozkatzera pasako gara. Orduan, tributuz kanpoko ondare prestazio publikoak arautzen dituen ordenantzaren sorreraren aldeko botuak, hau batez, onartzen da. Ogasun gaiekin jarraituko dugu, azkeneko puntua ogasunari dagokionez, trafiko arauazten isuna, hemen ere aldaketa bat proposatzen dugu, eta da trafiko arau azte harinak, 40 eurokoak dianak gaur egun, 50 pasatzea, ordainketa azkarrarekin 25koak izango liakenak. Zein da arrazoia? Urtez urte, bidalketa eta jakinarazpen hauen gastuak ikeragarria ideala jotzen, eta nolabait ere, horiek orekatu behar ditugula. Honen inguruan zerbait? Ez? Orduan, oinezkoen eta ibilgailuen trafikoko legea ostengatiko isunak arautzen dituen udal ordenantzaren aldaketaren aldeko botuak, hau batez onartzen da. Ogasun gaiak utzi eta zaintza zerbitzuen gaietara pasako gea, 2 puntu dauzkagu honen inguruan. Lehenengo, etxeko zaintza zerbitzuaren ordenantza berria edo ordenantzaren aldaketak onartzea izango litzateke. Esplikatzeko, Hernaniko zaintza estrategian barruan etxeko zaintza zerbitzua estrategikoa da, batetik ematen ditugun ordu kopuruan aldetik eta bestetik dagon langile kopuruan aldetik ere, eta hain estrategikoa izanik zaintza estrategiaren barruan, zerbitzu ordenantzak bat etorri behar du zaintza Hernanin daukagun zaintza estrategiarekin. Zaintza estrategia honen helburutako bat zein da? Pertsonak ahalik eta gehien bere etxean egon alizatea, eta etxeko laguntza zerbitzak hori ahalbidetzen du, ez? Etxean badakigu, denei gustatuko litzaiguke eta inkestek hori esaten dute, denek nahiagoko genukela alden denbora gehien gure etxeetan pasa, ez? Zerbitzu hau klabea bada hori ala izateko. Orduan, esan dezakegu urte luzeetan Hernaniko udalak apostu argia egindula zerbitzu honekin, balorazio oso onak jasotzen ditugu erabiltzaileen partetik, eta esan bezala lerrokatu behar dugu zaintzen estrategiarekin. Kasu honetan ez ditu aldaketa asko ekartzen, moldaketa batzuk badia, gerora zaintzen estrategian sakontzen guazenean ordenantza honek beste aldaketa gehiago beharko ditu, baina oraingoan beharrezko azken aldaketa batzuk sartza. Horietako bat da, lehen aurrekoan aipatu dugun kontu bera, NISAE edo elkarreraginkortasun nodoa erabilitzeko aukera izatea, honek administrazio aldetik simplifikatu egiten diolako herritarrari eta udalak datuak berak kudeatu eta bilatu ditzakelako, eta gero gure ordenantzan ere jasota dago, edo jaso behar deguna da, eta hau langileen baldintzako betzarekin lotuta dagoen puntu txikietako bada, zerbitzua azken orduan bertan bera uzten duen erabiltzaile batek, azken orduan uste balin badu horrek langileari ez eragitea. Eta hori ere ordenantzan jaso behar dugu alegia. Azken momentuan bertan bera uste balin bada, langile horrek ordu hori kobratu egingo du eta disponible egongo da, nahiz da zerbitzu hori ez duen eman beharko. Ze bestela, erabiltzailearen erritmaren arabera langileak ere bere baldintzak oso kondizionatuak izaten ditu. Horrek aldaketa bat behar du. Aldaketa puntualak dira ordenantza honetan ekartzen ditugunak, gerora etorriko diala handiagoak, helburua badalako zaintza estrategia honen barrun, etorkizunea behidako etxeko zaintza zerbitzuan ere eraldaketa sakonagoak egitea. Honen inguruan zerbait, Elkarrekin Podemos, Lourdes. Eskerrik asko. No se tiene. Todo lo rompo. Lo que estamos de acuerdo en que hay que regular y normativizar todo esto, pero nos llamó la atención ya en la Batzorde el tema de los fines de semana. En la traducción, al menos del neuronal, dice que los fines de semana se trabajará excepcionalmente y bajo prescripción técnica. Hemos estado hablando con personas que sus familiares utilizan ese servicio y la verdad es que les parecía que tenían derecho a que no fuera nada excepcional, que fuera normal y eso, que no fuera excepcional. Y entonces no nos vamos a abstener por eso. Zait beste ordezkariek zerbait aipatzeko badezuen.
Hemen azalpen eta kuestio teknikoa da. Etxez-etxeko, ez dakit etxez-etxeko zerbitzuak ematen ditun bi zerbitzu motak ezagutzen dituzuen, bata zaintza pertsonala da eta bestea ingurunearena. Honek ez du esan, jaiegunetan zerbitzurik emango ez danik, ez? Excepzionalidadearena jartzen da, eta hemen kontu pedagogiko bat ere badago, ez? Ulertu behar duguna da, esentziala eta beharrezkoa danean, evidentemente, zaintza zerbitzuko langile bat egongo da, eta preskripzio teknikoarena da orain arte bezala, ez? Gizarte langileak ikusten dunean. Adibide bat, ez? Badaude etxez-etxekoan ingurunearen garbiketa zerbitzuak ematen dira. Igande batean edo jaiegunen batean garbiketa egin beharrik ez dago. Ze hor eskatzen nahi gana, langile bat sakrifikatza garbiketa bat egiteko, hori ez da beharrezkoa. Horri egiten dio erreferentzia. Beharrezkoa danean eta ingurunerik eta sarerik ez dagoenean, eta zaintza beharrezkoa danean, noski, zerbitzua ematen jarraituko dela. Baina, puntualizazio hori ondo islatzea interesatea ez beharrezkoa iruditzen zaigun ordenantza honetan. Baina, argi eukitzeko zerbitzua jasotzen dunak eta beharrezkoa dunak jaiegunetan eukitzea, jasoko dula. Bai, bale. Honekin bozkatzera pasako ga, ordun. Hernaniko udaleko etxeko zaintza zerbitzua arautzeko ordenantzaren hasierako onarpenaren aldeko botuak, EH Bildu, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeak, kontrako botuak, kontrakorik ez dago, abstentzioak. Hortaz, ordenantza berria onartua gelditzen da. Eta honekin, hurrengo puntua, honekin oso lotuta erabat lerrokatua dagoen puntua da, eta da, etxeko zaintza zerbitzuan ordenantzan egin balin baditu aldaketa batzuk, horrek eskatzen duna da, etxeko zaintzaren plegotan ere aldaketak egitea, bai? Gure posizio politikoa beti esan dugu, argi dagoela, ez? Zaintza zerbitzuek irabazi asmotik atera egin behar dute, horretan sinisten dugu, helburua hori da, eta argi daukaguna da, zerbitzoiek remunicipalizatu behar diala. Baina, beti esaten duna, gaur-gaurkoz eta legearen barruan, ezinezkoa dugu hori egitea, bai? Horregatik, etxeko laguntza zerbitzu berri bat irudikatu nahi balin badugu, behartuak gaude lizitazio baten bidez egitea. Eta lizitazio horretarako pleguak dakarzkigu, bai, gaur. Hilabete luzez landutako pleguak dira, eragileko sektorekin batera landu ditugunak, zaintza sektoreko eragileekin batera igalako definitzen Hernaniko zaintzaren estrategia, eta estrategia hortan lan ildoetako bat zaintzaileen zaintzarena da, bai? Zaintzaileen zaintza, noski, zaintzaileen lan baldintzai erreferentzia egiten diena. Hemen argi dagolako eta zaintzaileen lan baldintzak onak balin badia eta beraiek egoki eta ondo balin badaude lanean, honek zainduen kalitatean edo zaintzen kalitatean eta zainduen ongizatean eragin zuzena dauka. Bai. Plegu hauek erantzuten diote Hernani Burujaberen baitan dagoen zaintza mailarekin eta etxeko laguntzaren langile ordezkariekin adostutako 4 urteko plan bati. 4 urteko plan bat onartu dugu. 4 urteko plan hortan etxeko laguntza zerbitzuko langileen 40 langile inguru denak ere emakumeak direnak modu esanguratsuan hobetuko dira. 4 urtetan beraien soldatek 145ko igoera bat izango dute, eta horrez gain lanorduen murrizketa bat, eta honekin administrazio publikoko langileen lan baldintzetara hurbiltzeko pausoak emango dira. Bai? Baldintzei dagokionez eta zuzeneko eta ekonomikoa zerikusia dutenak, baina guretzat plego honetan egindan lanketa oso sakon eta beharrezko bat ere da lanorduetan langile hauek formaziorako eskubidea izatea, eta langile hauek elkarren artean elkarrekin egoteko eskubidea eta moduak izatea. Kontuan eduki behar dugu etxeko laguntza zerbitzuko langileek etxez-etxe egiten dutela lan, oso lan individuala dela eta beharrezkoa dela langile hauek kolektiboan egoteko aukera izatea. Orduan, gauza teknikoagotan sartuta pleguak urtebeteko kontratua planteatzen dute, urtez urte luzagarria dena izan daitekena 4 urtera arte. Urteko aurrekontua gutxi gora berako datuak dira, dokumentazioan eta badaude datu eta zenbaki zatzak.
1,7 milioikoa izango litzateke, hemen salto kuantitatibo eta kualitatibo handia dago oso, eta 4 urtetarako 6 milioiko inbertsio ingurukoaz hitz egiten aigaz. Bada, esan bezala, udalak egiten duen esfortzu ekonomiko handia, baina baita estrategikoa ere bai, aigalako etorkizuneko hernanitzaintzaile bat marrazten, eta esan bezala, etxeko laguntza zerbitzua esentziala dalako hortarako. Bai. Honekin pentsatzen dut rondan aipatu nahiko dela zerbait, Elkarrekin Podemos, Lourdes. Pues ya lo mismo que ha pasado con el Partido Socialista, repetimos lo del año pasado y lo repetiremos el año que viene. Ya sabemos de qué estamos hablando. Esta vez sí que hemos visto una diferencia, y es que nos habéis dicho en la Batzorde que para dignificar el servicio tendría que dejar de ser la chica para ser la del ayuntamiento. Eso queremos. Que sea la del ayuntamiento, pero de verdad que sea la del ayuntamiento. Eso es todo. Eskerrik asko Lourdes, Euskal Sozialista, Ricardo, EAJ Mikel, ez? Hor erantzuten, eta nik uste urterokoa esango dizudala, ze proposatzen dezue. Zer, esan dizuete, gure helburua bada, zerbitzu hauek, eta irizpidea gure ere bada, zerbitzu hauek remunicipalizatu behar diala, eta udalangile izan behar dutela. Esan dizuet, gaur-gaurkoz, legez ezin da. Zer da proposatzen dezuena? Más difícil era lo de Garbitania y el puerta a puerta, ya conseguimos. Ez diazu erantzun. Zer da proposatzen dizuna, ze beste kontratun batean eta hitz egiten aritu izan geanean, zuzenean galdetu izan dizuet. Kontrako txostenarekin aurrera egiteko prestongo zinatekete? Eta zuen erantzuna izan zen, ez. Pues egora hortan gaude, bai? Gaur-gaurkoz legez ezin dugu egin. Eta esatea bere garaian Garbitaniarekin egintzala, legeak ahalbidetzen zulako. Eta azterketa horiek egin dira. Egin dezue alternatiben azterketarik? Guk bai. Eta ez dago alternatibarik. Ezin dugu gaur-gaurkoz legearen barruan zerbitzu hau remunicipalizatu. Eta halko balitz ekarrizkigu zue datuak. Ze urtero debate berdinean gaude. Eta urtero gobernu talde hau da, neurriak hartzen ari dana langileen hobekuntzan. Elkarrekin Podemosek hori esan bai, baina ez du proposamen bakar bat ere egin. Jakinda legearen barruan ezin degula egin, urteroko diskurso berdina da, izan behar du publikoa, ados publikoak izan behar du, publikoa da, remunicipalizatua, reintegratua izan behar du, eta langilek udalangile izan behar dute. Gaur-gaurkoz ezin da legearen barruan. Hitz egin dezue langileen ordezkariekin? Ez dezu hitz egin. Hitz egin dezu langileen ordezkariek zer pentsatzen duten hilabete luzetan egin dugun lan honen inguruan? Ez. Entzun langileak ere. Entzun. Ze hau izan da formula bat, etorkizuneko bidea ere ikitzeko. Esan bezala, 4 urteko plan bat. 4 urteko planian, udal langileen baldintzetara berdinduko dianak. Eta hau da, hilabete luzetako lan sakon baten ondorioa. Hemen bi aukera daudelako, edo alternatibak bilatu, edo eserita gelditu. Guk lehenengoa egin dugu. Zuek ez dakit. Elkarrekin Podemos, Jaione. Nada, yo solamente comentar una pequeña cosa, que este servicio en su momento, hace años, era público, lo tenía el ayuntamiento y fue la Izquierda Abertzale la que lo privatizó. Digo que si en aquel momento era posible, pues igual habría que estudiar la forma de que hoy en día también sea posible. Erantzun dizut eta urtero erantzuten dizut, Jaione. Eske bada garaia diskursotik ateratzeko benetan. Eta beti esaten dizuet, elkarrekin lan egin dezakegula. Urtero esaten dizuet, guk aztertu dugu? Noski aztertu dugula. Zuek ez? Zuek ez. Eta alternatibat balin badago, ekarri. Eta nahi pena ematen diana, gaur emateagoa zen pausu hontan, pausu ikeragarria dela. Ikeragarria dela. Ez dezutela hartu segundu bat ere, egin dian aldaketak eta honek suposatzen duna aztertzeko. Ez dezue segundu bat hartu, mantendu zate hor. Eta aldarrikapena zilegia da, eta ados gaude. Zerbitzua hauek irabazi eremutik kanpo eman behar dira.
Bitartean, zer da proposatzen dezuna? Eske ez da proposamen bat etorri. 10 urtetan ez da proposamen bat etorri. Eta 10 urte esaten dut, ni 10 urte nabilelako etxezetxeko zerbitzuarekin zuzenean. Eta 10 urtetan gobernu talde honek eta aurrekoek hobekuntzak aplikatu ditugulako. Eta 10 urte hauetan, Elkarrekin Podemosetik beti etorri delako kontra, eta alternatibarik ez da etorri. Ongi etorriak izango dira alternatibak benetan. Eta benetan, eta hau serio esaten dizuet, lanketa hau intensoa da, intensoa izan da, baina era berean oso polita eta aberatsa. Eta, barkatu. Nada, también solo recordar que esto también lo llevabais en vuestro programa electoral. Irakurri ondo. Jartzen duna gure programa elektoralean helburua hori dela, eta horren bidean lan egingo degula. Eta uste, hasi naizela esaten, helburua hori da, eta bide hortan lanean ari gea. Osa, hortik ez diazu harrapatuko. Ez que uste, defensarik ez daukazuenean, ezin dezue atakatu, onartu, ez dezue proposamen bat bera ere egin. Bat bera ere ez. Bat bera ere ez. 10 urteetan. Bai? Eta hemen, bide bat ezartzen nahi gea, helburu batera iristeko. Hori dalako bide bakarra. Bai? Langileak entzutea oso interesantea, eta horregatik esaten nun, oso lanketa politia izaten ari da eta ari da. Langileekin egon galako zuzenean, langileen ordezkariekin egin dugu lan. Eta langileak entzutea batzan pozez betetzeko kontu bat ikusita zer rekonozimendu jasotzen ari dian administrazio publikoaren partetik eta Hernaniko udal osoaren partetik. Eta hori da ustet balioan jarri behar duguna. Eta ongetorriak izango zate, benetan esaten dizuet, eta urtero edo 6 hilabetero errepikatzen dizuet. Lanketa oso politxa dalako, eta ustet ezker ikuspegitik eta ikuspegi feminista batetik asko aportatu dezakegula elkarrekin. Buskatu ditzazuela barrera, mesedez, eta guazen elkarrekin lanitea, bestak beste lanketa honetan. Zeate guztiak zabalik daude, hontan eta beste askotan esan dizuegu eta uko egin izan diozue elkarrekin lan egiteagatik. Nik zorionak emateko aprobetxatu nahiko nuke publikoki udal gobernu talde guztiaren izenean, etxeko laguntzako langile guztiei, egunero egiten duten lanagatik aparte lanketa honetan beraien ordezkariek egin duten esfortzuagatik. Horri esker gaur pauso handi bat emateagoa zelako, lizitazio honek, lizitazioa martxan jarri eta 2026 urtarrilean batetik konbenio kolektibo berriakin martxan hasteko moduan izango galako, eta zorionak denen artean nahi galako etorkizuneko zaintza estrategia irudikatzen nola baite, eta esan bezala denak ongi etorriak izango zatez lanketa oso politia izaten ari da hau guztia. Honekin bozkatzera pasako ga, Hernaniko etxeko zaintza zerbitzua kontratatzeko lizitazioa honestearen aldeko botuak, EH Bildu, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldea kontrako botuak, Elkarrekin Podemos udaltaldea, hontaz, pleguak edo lizitazioa onartutzat ematen da. Azkeneko puntua iritsiko ga, kurtso hasiera, pleno laburrak izan ditugu, baina lehenengoak ezintzun hola izan, eskaera eta galderak dauzkagu, eskaera eta galderarik. Itxoen, lehenengo talde politikoei irikiko diogu aukera, talde politikoek ez, herritarren partetik bai, mikrofonoa mesedez, izen-abizenak eta zenen ordezkaritzan. Itzegin bai mazaket, bai. Nire auzotarran ezelako, eta udal gobernuan nahikoa izan du. Barkatu, Denis Sorondo, Salazar. Udal gobernuan nahikoa izan du, eta tarte izan du erantzuteko. Nik dinamika ikusirik pleno honena galtu nahi nioke betare beste udal ordezkariei, EAJ PNV-eri eta PSOek ere baiezko esan du. Zuek esan dezue kulturetxea egitearen kontrako bozka ematen duzuela kokapenaren gatik. Bai, hori izan dire hitzak. Hori bai, bestanena, plantarena kokapenarekin ez zaudete ados, baino baiezkoa botatu duzue. Jakin nahiko nuke, argudio bere erabilitza, zer arrazoi dauden bozka desberdin emateko. Hondakinen kudaketa herri honatan... Denis, barkatu, minutu bat. Batez ere, denbora baino gaia tratatu degulako,
lehenengo puntuan eta hor zegoelako aukera, eskatuko izut labur izatea. Herri honetan hondakinen kontua, debate politikoa da kristonea. Hori bai, bilkura honetan, kontu teknikoak enduta, baiezko gehiena lortu duena, baiezko Podemosenak enduta, hori izan da, gai hori izan da. Benetan, interes politikoa daude, interes ekonomikoa daude, nola derrepente hondakinen kudeaketak hainbesterko onirtzia jaso du, eta zuri alkateari. Erraustegiarekin damutzen ari gara, agian bai, nik galdetu nahi nizuke, Parisen da planta berrin bat, joan zerateara, aztertu duzue, galdetu duzuean zer gertatzen den, aztertu duzue arek nola funtzionatzen duen, ze ondorio izan ditzakeen, erraustegianekin ere berdina esan zitzaigulako, arek ez zuela toxikorik, ez zuela kutsatzen. Neriz, errepikatzen dizute, ez daukat erantzuteko inungo arazorik eta erantzungo dizut, baina usteet gaia ja tratatua dagoela. Erantzungo dizut, ez dait beste ordezkariek erantzuteko asmorik baduten, Mikel, EAJ. Usten dut argi geratu dela. Hasierako desadostasuna kokapenarekin bihurtu da lehentasuna proiektu hobetzearekin ikusiz proiektu aurrera aterako dela. Orduan, lehentasuna da, kulturetxea nik uste ez dela ezin dela alderatu bi gaiak. Gu gaude kultura gunearen alde, baina ikusten dugu kaskoan ezartzea ez dela hainona, eta ikusten dugu auzo batera ematera oso egokia dela herriarentzat. Baina horrez dago ez gea saiatu hobetzen hemen Tilosetan, saiatuko gea, proiektu aurrera doanean, hobetuko dugu, baina hobetuko dugu edukietan, ez dakit urbanizazio kontu baten bate izan daiteke, edukietan zaidet kultur edukietan zer doan, ze jarduera doan kulturgunea, baina nik uste izin diala biak alderatu. Eta nik uste ondo argudiatu degula gure jarrera. Ez dut uste alderatu daitezkenik bi gauzak. Kokapenari lotuz. Zait Euskal Sozialistak udaltaldeak erantzunik nahi duen hemen? Bai, hau ez da ohikoa. Zezkenean galderak ez ditugu oposizioak erantzun behar, zeren gobernuaren kudeaketari buruz izaten dira, baina noski nola ez, erantzungo bizilagun bati. Gure iritziz oso ezberdina dira bi gauzak, promotorea oso ezberdina dalako. Hori lehenengo puntua. Batian enpresa pribatu bat da, eta beste batian udala da. Eta udala bere gain hartu dezake, edo bere gain hartu dezake, erabakia non jarri nahi duen kulturetxea, ala ez, eta ekimen pribatua, bete behar dituen, betetzen baldin baditu, udalak ezin izango du kontrako jarrera izan. Eta gero beste gauza bat, eta gure ustez baita ere oso garrantzitsua dela. Orain dela urte asko egin zalako kulturgunearen inguruko inkesta bozketa bat herrian, eta kokapen bat hautatu zen. Eta gure ustez, kokapen hori oraindikan indarrean egon daiteke bertan jartzeko. Nik aipatzeko, Denis igual udal jardunan ez ezagutzatik izango da, nik beti aipatzen dut, udal honetan hartzen dian erabakien eguneko ez daukat datua, baina 85 hau batez hartzen da. Eta hemen hau batez ere hartu dira, ez? Ulertzen dut zalantza izan dezakezula adostasun politiko bat egotean negoziaketa baten ondorioz, netzako positiboa da. Eta ojala denean iritsiko bagina gauzako betu egiten ditulugalako, eta gure jarduna hemen udalontan, gurea eta alderdi edo udal talde guztiena badala adostasuna iristea. Zoritxarrez eta askotan hausnartzen den kontu bada, publiko egiten dianak desadostasunak izaten dira, baina erabakien eguneko 85 ez bada, igual gehiago, hau batez hartzen da, eta gaur ere horiek hola izan dira. Honekin, iraileko, Xabier barkatu, berdina, naiztanik izena aurreatu deten, izena bizenak, norbaiten ordezkaritzan bazatu zen, eta bota. Bai, arratsaldean, Xabier Etxeberria naiz, herritarra, eta galdera xume bat, azkeneko gaiaren inguruan, eritu zarete zaintza dela eta etxez etxeko zaintzaren gainean, eta aipatu duzu, zehazki,
azken momentuan zainduak bertan bera uzten baldin badu, zaintza hori edo lan hori, ordainduen beharko lukela, bai? Azken momentuan, batean edo, uste gabean dana alakoa, bertan bera uzten baldin badu, zaintzaileak jun behar izate hori, ordainduen beharko litzakela, bai, ordu hori. Nire galdera da, eta alderantziz bada, zaintzaileak bertan bera uzten baldin, bai, datorren langileak bertan bera uzten baldin badu azken momentuan zaintza hori, norko ordaindu behar du? Langileak printzipioz oso salbuespenezko kontu eta istripu kontu bat ez baldin bada azkeneko orduan ez luke bertan bera utzi beharko. Hor ez da kasua eman dalako esaten dezun, eman baldin bada da azken momentuko zabalin badako eta hor evidentemente zerbitzua ez da kobratu behar. Eta hemen esaten duguna da langileari ordainduko zaiola eta esaten dugunean azken orduan bertan bera uzten danean badaudelako batzutan arrazoiak justifikatuak ez dianak. Bai, adibide asko egon daitezke. Hauek denboraz aurreikusi zitezkeen bertan bera uzte horiek antelazioz edo aurretiaz denborarekin egitea balin badia, ez dira egingo, hauek dira aurrez antolatu zitezkeen gauzak eta berandu komunikatzen dian kasuetan. Hemen importante dana da, kasu horietan langilea ez dela galtzen aterako. Bai, ez, aipatu dut gertatu dalako eta kobratu egin delako, ordu hori. Ordenantza berri hau indarrean jartzen denean, hori, ez dugu jaso egia esan, baina ez litzake egin beharko, udalak ez dulako zerbitzu hori ematen, eta gertatuko zen oso egora salbuespen batean, eta behin ez dakitzen bat 1000 ordutatik, bai, eta azkeneko kontu eta istripu edolako zerbaitegatik izango zen, bai. Honekin bai, orduan, iraileko plenua hemen utziko dugu, atxaldean dugu.